Astero, literatur margo bat ekartzen dugu komatxo artean saiora. Margoan da nabildu dugu jada gure lan. Literatur taleek margo hauek ikusteko parada izan dute, edo irudikatzeko parada duz. Igan honetan margo berri bat ekarri dugu, barrikadak, alasi ditzen amargoak, edo kasurako liburuak, egileak berri Patxi Zubizarreta. Liburua eskuetan edo berau ikusi horretik marraztu dezagun idazlearen sorgaia. Patxi Zubizarreta Ordizian, jaiotzen 1974an. Euskal Filologian lizentziatua da eta irakasle lanetan aritua. Gaur egun Gasteizen bizi da. Idazlea da, ordain eta idazle gisa dihardu. Haur eta gaztentzako idazitako liburuek ezagutza eta errekonozimendu zabala eman diote. Ona bere hainbat libururen izenburua, Usoa, Estia eta Ospina, Atra Sentimentala edota gizon izandako mutila. Azken hau, 1988an kaleratua eta Euskadi saria eman ziona. Hementzako literaturan ere polik idatzi du gure gonbidatuak. Gabriel, novela, bihotzarre ikuin bilduma, nabarmenduko nituzte besteren artean. Eta nola ez, bere azken eleberria, gintzak oskailuan. Eleberri honen karitara izan genuen gurekin, Patxi Zubizarreta orain dela 2 urte, eta gaur berriz, barrikadak, liburuaren karitara, narrazio liburua. Alberdainaren eskutik plazaratua aurrekoa bezalaxe. Eta esan bezala, egin dugu gurekin eta ongi etorri, Patxi. Bueno, 2 urte egon zinela zan dugu, uste dut nunbait irakurri dudala ere, gintzak euskailua, zure honen aurreko eleberria izan zela, helduentzako jartean badakiakin itzulpen gintzan ere buru larri aritu zarela eta bizarela, baina tira, horiek aipaturik sarreran entzuna izan duzunez, gomidatuaren liburu amarreko bizar aurkezten dugu eta esaten dugu eta alazi da, eta gure entzuleek ez duten ikusten gure literatur gela hau margoz gainezka dugula eta hori berauek osatzen dutela euskal literaturaren paisaia. Nola ikusten duzu gure literaturaren paisaia hau? Ez dakit, esango nuke, batez ere irakurle moduan, ikusle moduan alegia, eta oso paisaje erakargarria, eta ez dakit, behar bada ez guztiz asebetetzen dauena, baina, esango nuke, bere txikian, paisaje ikusmira ederra eskaintzen den galeria dela, gurea. Eta zuzen horre, zure burua horre, horien artean? Nire burua, definituko nuke, ez dakite, besteen koloretatik eta zerbait hartu nahian eta kuadro poli bat osatu nahian da bilen idazlea dela, eta baina ez dakite, oso gauza bitxina da, eta aurre eta gazte literaturan, ideiak azkarrago gauzatzen ditut, eta baina helduen literaturan gauza bat bukatu eta berriro datorkit basamortu, eta ez dakit horrekoan dena dela Wonderful pelikula ikusi nuen, eta hau da nik egin duena literaturan. Eta ez dakit nola gauzatu hori, telebizten eman zuten Espainiako bigarrenean, Inglaterran Londresen egindako pelikula bat, eta kamararen erabilera, sorbalda gainean erabilita, eta ezer pentsa eman zidan, hori guztia literatura nola eraman ziteken, eta funtsean nola baitere jasotzen zen egunerokotasuna, familia eta lagunarte familiatzen arruntz batean, hori delako berra da nirien erakartzen dagoena. Aipatu duzu hau literatura, aurre eta gazte literatura horretan aritua eta segitzen duzu idazten, eta errekonozitua izan zara. Ematen du bintzat, borrokan ari zarela, zuraki gale guztiak bezala beren buruarekin,
helduentzako literaturan ere bat zure gustoko lan bat egiteko. Naiz eta gero behar beharreko nozimendua jaso, baina zure burua onde ikusteko. Galdera egingo dizut, esan abaituzko idazle bizitzaren sakonean helduentzat idazteko gogoa duzula. Helduentzako idazteak sakonago idaztea du da. Garbi eta argi, ez. Ez, nik uste dute aurrentzako ipuinik txikienen ere idazki dezakezula bestean bezain sakon, ez da? Akaztu dena da, ez dakit eman ezagun, nik idazki dezakez ipuin txiki bat, barrikadaren hildotik ez, ikolo izenbularekin, ez da? Nola, jartzen diren harremanetan eskola batean, herri txiki batean, herritarrak eta gara zibil baten semea dira, ez da? Hori kontatu dezaket, baina aurrentzat modu batera egingo nuke. Helduentzat berriz, uste dut, neurri batean azkeago nahizen da. Ez dudalako kontutan hartu behar zen izango den irakurria. Eta, horren, nola baita ere, zinpetasunaren bidetik iritsi naiteke bietan, sakontasun hortara, baina helduen literaturak, adibidez, esango nuke pentsamentua eta harremanak nabardura gehiagorekin lantzeko modu estentzen dela. Hori da, igual pentsaikara txikiago bat zartu ditzake dela. Margoak eta pinturak eta, hemen gurekin ditugun honetan, zehazten polita da hori. Bueno, lehen da biziko atal edo zarera bizako egiten duguna osatu aldera eta horrela beste galdera da, idazle gisa zen modu sentitzen zaren, ez? Zein unian aurkitzen da gaur egun Patxi Zubizarreta esan baita gaur egun, idazle guztiek idazteak gain beste betea behar batzu baituzte, badakit orain gutxi Asturiasen izan zarela, bete bat luze, Paizen ere egon zarela, orduan, pesatu dut beti ere idaztearekin batera, bete beharra badaudela, eta zen Bueno, batetik galdera horren ari da, gogorra datorkit handu idazkentik irakurri dela Frankfurtetik itzuli garritan, ez da? Esan zuen, holako azoka bat komeni zaiola idazle bati, bere burua hobeto jokatzearen, ez da? Ikusteko zen atal... Frankfurte ez dut aipatu, baina zuetan ere egon zirela. Ez Frankfurten ez nahi zegoen, Zurinen egon ginen iaz, biok, handu eta biok, Zorien ez, kontikantelakotan, ez dakizte zuzo ez da, eta erizabazten ez da. Baina bai, eta kontra da hori, bai Berlinesekoa eta bai Pariseko izan dira, literaturak eskaintzen dizkigun, edo dizkidan, kasuntan, opariak ez da izan direla, ez da. Eta nik uste dut interesgarria dela, beste idazlekin harremanetan jartzea, ez da, beste kezka batzuen berri izatea, Berlinesen izate baterako, galdegoekin eta Kataluniakin, eta ez dakit ez, eta Parisen beste Europa osoko eta Afrikako idazle bat, eta hori beti da osasungarria. Eta nola ikusten da nire buru hartan? Galduzen da, bai. Galdu xamar bai bere buru ikuste duela esan dugu, Patxi Zubizarretak bera baitugu, inor azkenunean bildu baldin bada gurera, bera baitugu gaurko gonbidatuako matxo artean ezaioan. Ez garritzekoa, nik uste dut idazle nahi dutela beretik idatzi eta bere lanetan murgildu, baina, badira morrontzak eta. Barrikadak, bai, liburuak ekarri gaitu eta, esku artean hartzen dugula esan dugu sarreran eta alazi jardungo dugu beste ataltzu honetan. Baina hori baino lehen, galdera simplea edo agian ez simplea, baina dira, nondik nora liburua, esan nahi baita, zein zure ibilbide eta langintza hortan nola jaurdi zizaizun. Bai, behar bat, lehenko galderari erantzunez, esango nuke aur, eta gehiago zaztuko nuke, aur literaturan eroso sentitzen ezela. Eta nire batean erraz idazten dudala. Eta beraz alarma pizten zait, ez da? Hor, eroso egi baldin banadir, malo, ez da? Eta azte literaturan, egia zan, biak parekatzen ditugu, baina nire azte literaturan aspaldian ez dute gauzan digirik egin, ez da? Ez baldin bada mila gau eta bat gehiagoren antologia, gaztentzat ere konsidera daitekena, ez da? Baina
nik esango nuke, gehiago, nola betere tentagarriagoa da hau literatura, ez da? Nahiko da printz bat izatea, izpi bat izatea, ipun xume bat egiteko, gero hori zoragarria apaintzeko eta ja liburu kalean egon da behin, ez da? Gazte literatura ja, nurri batean pareta daiteke helduen literaturarekin, ez da? Lan baten planteamentuan, ez da? Egitura, protagonisten pentsamentu eta bilakaera kontu bat, ez da? Orduan, gaztentzako ez baina dut ez egin, eta ez nau gehiagik irakatzen, behar bada, zaila ez zaiz garko gazten mentalidaren sartzea. Eta helduen berriz, helduen literatura batez ere dalako irakurtzen duena, hori da gehien irakatzen dagoena, ez da? Eta liburuntan, izan da zera bat, ez da batetik salto egiteko goa, eta besti topatzea gaia, ez da? Liguratu nagoen gaia, eta liguratu nagoen izan da izan ere, begin biztan dutela, ez da? Izua gatazka, edo. Bai, Bueno, gatazka, tira, gero zeago ikusiko dugu, baina esaten dugu eta betitzen dugu, helarazkin nahi izaten dugula intzule hori gure eskutan dugu liburu hau. Eta zaletik hasita, barrikadak zein buru ere ipatzen dugu eta Euskal Gatazka ipatu dugun aldetik, eta zeren bidea dugun aldetik, agian zuzen horrek lotuko dituzu bideak, azaldu aldera. Bai, nire jaioterrian ordizian ez da, etxe parean trenbidea dago, ez da? Eta, bazakit, 2 metro, 2 metro aurrerago, zera ez, kaminio generala, ez da? Zera ez, errapide nagusia, ez? Orduan, eta bestalde, kuartela ere, handik hurbil, ez? Hori guztia, oso ikus dira zera zen, ez da? Benetan kuadro batean jasotzekoa, bere garaian, egunero ez bazan, zero, paisaz hori oso ezaguna zitzen guri, ez da? Gorko gazte hir bezala, ez? Eta, gazte literatura zarian, nik uste dut gaztentzat ere pixka bat memoria historikoa, eta elikatzeko ere lan interesgarria izan daitekela, ez da? Pixka bat gure iraganak begiratzea. Baina hori, batez ere izan da, gogoa, idazteko, eta garai ura, gaitzak hartzeko. Eta hain zuzen ere, bizi dirauen gatazka hori gaur egunean jorrazten ezagin, baina duela 20 urteko kokapen batean kokatu duzu. Bai, teorian, ez da, nik uste dute funtzean irakurlari beste galdera bat egiten zaiola, ez da? Eta galdera da, ea barrikada fizikoiek zertan bihurtu diren, ez da? Ea fizikoak bihurtu zezidun, edo uste dute baikorrenak ere ez dutela zango gaindituta gauztagunik, ez da? Baina bai, nik uste dut galdera hor dagoela, ez da? Badirudi 20 urteko garaberak kontatzen dira laguntzen dago, baina nik uste dut funtzioan ez dela gehiagia aldatu. Funtzioan esan duzu eta geroko utziko pizka funtzio hori, artean segitzen dugu forman erreparatu nahian, eta iruzko liburua 5 ataletan gauzatuta dago. Eta atal bat oitzeko, ilustrazio bat, baino gehiago badaki bina. Lehen bizi, ilustrazioak helduentzako literaturan sartzea erreibindikazioak bada, zenbait zuen erreibindikazioa, zuria ere gauzatu duzu. Bai, begira, nik nolabiteko orkestenetako eraman duen Leonardo da Vinciren zera bat, ez da, gogoeta bat, ez? Arkesatu zen bere bizitzan, aldikadak izaten zituela, eta batetan idatziz pentsatzen zuela, eta beste batetan marraztuz, ez? Eta, parezitik esan berri, itzuli berretzen zuk esan duzu bezala, Jean Cocteauren, ibilbidea jarretzen zen erakusketa batean Pompidou zentroan, ez da? Eta berak ere zaten zuen batetan, idaztea margotzea da, edo margotzea idaztea da. Eta nik uste dut baiet, badakit batzentzat arrotza dela ilustrazioa duen literaturan ega delako dituta, badakit argitalizentzat garezitu egiten duela produktua. Baina nik uste dut horrelako apostuak ekin indabil dela, ez da? Eta horretzatu esan liburu guztiak ilustrazioak izan behar direnik, baina nik horrela planteatu baldin dago liburu hasieratik gainera hori izan dela asmoa, ilustrazioarekin bat egitea, eta baina ez aur literaturan bezala, hau da, esplizito xamarra, baizik eta girotze aldera egindako alegin bat, ez da? Zan dezagun, Olariagak, egin aldula, edo, liburuaren ilustrazioa.
Eta gero ere, aztu gabe, eta gira sakanduko, bueno, liburuaren ibilbidea, baina esan dezagun ere, liburu honek alegia, Ignacio Aldekoa ipuin lehiaketa irabazi zuela, joan urteko ipuin lehiaketa hori. Tira, ataletan eraikia, ilustrazio bina, eta gero, bakitzeko ere, idazle baten nolabaiteko aipu luzea, Paul Auster, bueno, gero bada bat, bukaeran zaterako baitxaro borda ezin bestean agian. Eta azkar azkenan biontan dikat buru, belarri bihardu horrek, baina Marcial La Fuente zezaria, agian hori gazizak ezadia, baina bere horretan oso ona atal horria txikiteko. Oie guztiek, lagundu ditute, Bai, horiek izan dut bidelagun, baita Marcial La Fuente Estefanía, gordetzen dut decían ahí de que la canción de la muerte, idazten da, era novela, eta hori zera izuzen ere, protagonista batek irakurtzen den liburua. Honek, eramaten gaitu bintzat, eta urrengo atalera pasaurretik, hori zebera gero eso, zagondu dugu gehiago, personaien izaera eta beste, baina narrazioaren kontalaria posizaki, zen moduz eraikitze lan horretan. Egia esan, nahiko berez, atera zaidan egitura da, ezta? Egia da, horrek mugatu egin dagoela, ezta? Noski, adibidez, niri interesatzen zait pentsatzea, zer sentitzen duen Teresiak ez dela biziko protagonistak, barrikadaren horrean, ezta? Baina horren berri izan dugu izan, ez? Orduan, nik uste dut, bakoitzak bere esparrutxoa daukala, eta faltatzaion hori, irakurlearen esku geratzen dela, eta irakurleak asmatu beharko du, edo irudikatu beharko du, eta horregatik, nahiko liburu irekia irutzen zuen niri. Aurrera egin dugu, baina Ignacio Aldekoa ere, azaltzen artean hori zuzine, eta gorroto izena hor tartetatua. Eta, eta nena izan dut, aizuzen ere beritzena daraman ikuideak eta irabazi zuelako liburu. Barrikadak nun eta trenbidean, Bigotik, Endaiara doan espres horretan, liburu irekia dela, zen digitu zarela, iruditu zaigu bai. Personaiak ere bide alegia, personai nagusiak kontabearia beraiek baitira, Teixa aipatu duzu, Galizia hori, Miguel Lapurra, Irungoa, hori bigarrenean, Guardia Zibil bat, dugarenean, parentesi artean, euskal militante bat, barrikada jartzen dituen egitako bat. Gero, azkenekoan, adineko persona bat, emakumezkoa, soziologia aldetik edo soziologia baten mosaiko piezak, ez? Trena, gure bizitzan ezinbestekoa, guztu hontan eta bestetan ere bai. Baina tira, personaia ezberdinak, jatorriz eta funtzioak ere ezberdinak, agian hori ere helburu zenuen, soziologia bat osatzea. Ez duen helburu, begira, gerora konturatu nahi, zer gala eta sartu nuen adibidez, Teresa, Galiziak frantzestua, eta kontua da, nizarritan egin dudala Gazteiz eta Horreziateko bidea, joan etorrietan, eta behin goratzen nahi duela elkartu nintzen, Horreziako gertokira egizten ari ginela, eta nahitatik ziporren ezko batekin, goratzen nahi barrikadak zegoela, eta ordurako polizia jetuta zegoela, eta, tiro gesta bartala hura, eta zua, eta neska hau beldura rakatzen zegoen, pentsatzen zuen, zerlari zuen naziotela, ez, eta hori lasaitu nahi izan nuen, eta gainera lagun denuen gero tasi bat hartzean, eta orduan nola ere, gero, kontratu nahi Terisarekin zer egin nahi nuen, eta egin nahi nuen izan zen, agertzea nola bait, Euskal Gatazkatik kanpo dauden nahi ere, nola eragiten dien gureak, ezta? Kanpoan daude, baina funtsan eragin handia sentitzen dute, ezta? Eta hori da, eta Parisen eta Berlinesen eta berriro ez, hartzen den gaia, beti galtzen digute, eta guk ere galtzen digu gaia, ezta? Eta hemen handia hartzen dute, ikasile jendea bentsatu, ezta? Soziologia ikusi dunik, ez da budurari, psikologi bat ere badagoela personari ezberdin baitan, eta hor landutako elkarrizketan erreparatzen da hori, zer moduz personari
hauekin guztiekin. Eta, bueno, ezberdinak dira, eta gero ere, personaiek zein dute bakarrik kontatzen dutzik, eta ere, beste lagun batzuekin ere, ekarrizketa ere badituzte, ondo lortua izango duke. Bueno, ez dakit, iruditzen zait, badaudela, bost pertsona ja, ez dut esan bezala, baina badaudela beste bi. Hortik abiatuta, ez da? Eta beste bi dira, trona, espresso, eta hori Antonio Lariagaz nire ustez agertu du, ez da? Berari segotzen hori agertzea, eta tunela, ez da? Tunelen beltza eta lurraren zuria, ez da? Nola baitere? Bigarrena da interventorea. Interventorea, nire ustez, jarra da importantena, eta hautsik ez dela, eta hori ere, nire ustez, importantea da, ez zuzen ere, irakurleak irudikatu behar delako bostasunaren ikuspuntuaren arabera, ez da? Hora, nire zait hori, zazpidea dela bai. Baina bost horiek, egia da, ez dakit, jarra da gehien kostatu zitzaidan edo, horrela bidazteko, izan dintzeko horrez egia, ez da? Izaren aldetik egin esaterako? Ez zartzearen kontua, dola hogei urte esaterako? Ez da niretzat arazoa izan, badakite zenbait zuentzat berriro, arazoa dela, ez da, horrez egia euskaraz jartzea, ez da? Nire ustez ez, izan diteke, eta urrezko ditkezka hori, baina nik oso modu naturalean eman dute euskaraz. Zein da bat, izan da, kezka gehiago izan da, topikoetatik harago joatea, ez da? Izan da. Eta aldiz, begira, horrez bila bezan zaila egintzen, barrikada jartzen den gaztearen larruan zartzea. Zergatik, urbile egin olako eta berra da, datu gehiagin egin behin ditulako, ez da? Iaia reportaje bat edo egiteko arrizko izan duen, ez da? Zer entzuten zuten, ez da? Zer pantsoa eta peio den zein kantu, ez da? Ez dakit noren zein pegatina zutatzen, ez da? Kalera arrizkoa zan hori, nola betere artikulu bat edo, ez? Kronika bat idazteko urbilagoko personaio dituztasun nahiz eta berauek eta hogetiago ustez ezagutu erregideak izan dituzulako agian ezpailago gero ere paratzeakoa berra da, ala da horiek izan dira eta aldiz plazterrik onbien eman didana izan da Amona, ez da? Amonaren izkerarekin eta bere ikuskontarekin oso bat egon dut, ez da? Hori ere, zurazki zure inguruan bizitako edo personari bada, edo... Nola baitere hori izan dut garnen errematea, ez da? Eta dira, ez dute, oso personajeka, estazioa, gainera tango tokia, agorekin dutzen da, ez da? Ekonomanekin dutzen da, ez? Talde askotatik, ez? Bueno, Euskal Gatazka gaia izaki, hori da altegitzat uste edo aipatu izan da, Euskal Literatura handen aipatu dugun Euskal paisai horretan, literatur paisai horretan, euskera asko agertzen, ez? Azkeneko urteotan, bueno, Jon Alonso, Joaquín Muñoz, Gaztizko Xabier Montoya, hori guztiak ere ikutu dute gaia. Bueno, antzaren ez, ari da nola egiteko beldur ez dakit, edo zera bat, endizen, ez? Nik zentzu hortan barnen arantza bat, ez da? Eta arantza hori izan da, azken aldian, ez dakit idazleok, mugatu gara nire ustez, komunikatuak eta giriak eta idaztera, ez da? Edo atxikimentuak agortzera, ez da? Eta nire ustez, idazlearen lehenengo egitekoa da, idazlan onak egitea, ez da? Eta zentzu hortan zeiatu nahiz, ez da? Nola betere, agirien eta komunikatuen ostasuna, esan oso gertakari larriak izan ditugu, ez da? Baina hori, ikustu literariotik agertzen, ez da? Behar da, beharra handia duelako nire barrina estatzeko, ez da? Hemen, kontu kontari, ari gira, Pati Zubizarreta eta nire honi, eta agian baten galditu honezkero norda ere Pati Zubizarretarekin dagoela, zaldidan ez da ikentzitu egitena aditera ematen, Mikel Azurmendi, eta, bueno, kontu kontari eta nola bai nire honi sintoniaren atzetik mendilen berriz ere, arnaza berreskuratzeko nola bai, eta pixka bere gure ontzi hau
bueno, portu aldera eramateko, betire metaforiko eta literatura esaldi garen ez da. Liburu hau, tira, gaztelania ere ondo litzateke, ez? Ba, denetik entzun dute, nik uste dut bai, baina, esan izan didate behar bada errealiztenek ez dagoela interesan dirik. Funtzean, morbo pixka bat egon daiteke, ez da, baina ez dagoela benetan interesik ez dakit hemen bizi dugunak eriko, ez da. Pixka bat sakon aztertzeko eta ez da. Ez dakit, nik egia esan, nire gabioztetako bat da, gaztelaniaz itzultzeko gai ez izatea, ni ez naiz gai. Eta ikusten dudana azken aldian da, hau da, euskararako oso itzultzaile bikaina ditugula, baina gaztelaniarako ez daukagula ez itzultzailerik eta ez politika argi bat. Eta behar bada hori da urrengo helburuetako bat, ezta? Euskal literatura ditzat. Euskal literatura nolabait, bueno, liburu nolabait cinematografikoak edo la gehilintzen ari dira, orain gutxi Euskal Literatura jaso duen liburu aluko guan, Arrepetit, Julio Lizarralderena. Baina tira, hor badaude ere aspaldi errelatiboki dintzat aspaldiko liburuak, nola gizona bere bakargabean, Urbizuk, ez dakit izen hori Enrique Urbizuk, errealizatzaileak edo zuzendariak, bueno, zinemara eramango lukena gustora, baina beti ere, produzio eta kontuetan ez baita iristen baitan, hori osatzea, ez? Hau ere, bueno, hola ikusi eta oso zinematografikoa bada, eta elkarrizketen aldetik ere desinterrea du da, ez? Ba, hori txiki bat bai, nik uste literatura eta zinema nire kasuan nintzat oso ustatuta da. Nire gainera ipatu dizut zea pelikula bat, ez da, nire urrengo balizko liburu baten alia konta izan daitekelako, ez da. Bai, nik uste bai, benetan izan daitekela film bat, ez du nire ere pertentzi hori. Nire honek ikarrita eta nire honek bintzat. Bueno, aukera hori edo nire eskutan baleko. Tira, iritsi bidean bide, ziur aski, bidean gauzazko balitu dira denak ezin arrapaturik eta aritzen gara komatxo artean, komatxo berauek ere mugatzen gaituzte. Eta honean iritsita, bueno, kantu bai hartzen dugu eta konbidatuak ekartzen dugun kantua. Van Morrison guztoko eta Van Morrison ekarri dugu. Bai, pentsatu da zen ekarriko nuka. Ez oso goko du barne kanta, eman dena, ez da. Horixek, euskaratutako San Juan de la Clozen versoekin. Horen duzun behintzen dugu, gera bidek ekarri dugu. Bai, bezaketa, entzen Balberderen Lizardi eta hainbat, baina pixka bat aspertutan nago malenkoniarekin, eta aspertutan nago baita ere, eta horrekoan zorionez entzuten nion zera Begoña del Teso hori, ez da? Dut ikusi zera Medelen pelikula, ez? Baina ikusi nuen telebiztan eman zuten erreportaia, eta edutu zitzaizkidan fondoko imaginak zoragarriak, ez? Baina aspertutan nago, Euskal Herrian ikuspegi melankoniatxu eta okre eta paisajistiko horrekin, ez da? Eta horregatik ekarri dezagun pizka bat laguntzen izalako nire euskal malenkonia hori usatzen, eta pizgarria zaidalako. Precision time, bakarronikoan, baina, bueno, horrela, bariatuko dugu denbola, preciosoa baita. Suso de Toro idazleak Compostelako Santiago de Compostelan sortu zen 1956an. Arte moderno eta garaikidean lizentziatua da. 21 liburu eman ditu argitara dagoeneko, narrazioa, antzerkia eta intxegua landu ditu bereziki eta galizieraz landu ere. Bere obra, hainbat hizkuntzetara itzulia, Europako zenbait unibertsitatetan aztertu izan da. Suso de Toro telebistako gidoilaria da eta irrati eta prentsan kolaboratzaile ere bai. Ona bere liburu batzen zenburuak, Kaixon desastre eta Polaroid narrazioak, azken honekin Galiziako kritika saria irabazi zuen, hori aspaldi, 1986, Land Rover, Ambulancia, Círculo eta Tic-Tac, Espainiako kritika saria, irabazi zuen, La sombra cazadora, Cuenta soldada, Una rosa e una rosa, azken hau, antzuzlana, Calzados Lola liburuarekin, novelaren Blanco Amor saria jaso zuen, orain 5 urte luze.
Eta no vuelvas, delakoarekin Espainiako kritika saria berriz ere 2000 urtean. Esan bezala kazetaria eta saiolaria ere bada Suso de Toro. Parado una tormenta, eterno retorno al pueblo de la niebla, eta akarrila do salmón, azpimarra genitzake, bere entzugun artean. La sombra cazadora, no vuelvas, cuenta saldada y cabezados Lola, aipatu ditugun oien artetik, zinemara eramateko egokitze lanean diardi idazleak. Suso de Toro izena zuzen ere, biziketa bereziki aipatu izan da azken aldiontan, Espainiako narrazio saria irabaziko dako. 13 campanadas eleberriarekin, inguru honen jatorrizko izena ala ere 13 badaladas da. Joan den urtean kaleratua eta dagoeneko Xavier Villaverde zuzendariak zinemara eraman horra gure gaurko idazle biografiatua. Suso de Toro. Horra, eta zergatik Suso de Toro? Bai, begira, pentsatzen egon nintzen zen ekarri ezta. Eta batez ere idazle radio erratiko zizidan burura, Rafik Shani, Nagin Mazur, Mohamed Chukri, baina zina pentsatzen duela berriro ere gai hartara jo behar ezta. Eta zain ezen dela nortu zenez, oso guztoko idazlea denez, egunerokotasuna oso modu itxura zarruntzean jartzen denez, eta baita ere herria, hiria, Galizia, mundua, harreman hori oso ondo adierazten delako, eta berarekin harreman txikitze bat ere badu, horregatik ateratzen. Ederki, denbora ez dakit ez du edola gabiltzan, aldean diguzke, jardun genezake, Suso de Toro idazleari buruz, baina hori egin ezean, hori bezala testu bat helaraziko diogu gure entzuleari, eta gure idazle gonbidatuak helaraziko dio zuzen ere. Apalduko dugu sintonia, berriz ere abiatuko, eta nire zenean pat. Debo de ser tu amiga, no lo sé, tú sabrás, cabrón. Esta marca que tienes en el brazo, ¿de qué vacuna es? Ni puta idea. En la mili nos ponían en fila y nos chutaban allí un combinado antitanque. Debe de ser una vacuna contra todo, contra el mundo. Estaría bien, una vacuna contra el mundo, contra la vida, que te la pusiesen de niña y después nada te hiciese daño. Pero este gato acababa de percibir a su lado los músculos de él al revivir en el despertador del sueño profundo, y luego la alerta tensa de quien, despertando a oscuras, busca reconocer el lugar en el que está, el momento que está viviendo, el cuerpo que le tiene arrasado, la que uno abraza. El esfuerzo silencioso de quien busca recuperar la memoria de cómo ha llegado hasta allí, de qué ha ocurrido antes. El pánico de fondo de que si ese olvido y vacío no desapareciese enseguida, de que si se prolongase, podría perder la propia identidad para siempre. Horra gure sintonia estridente edo honen laguntza, oaz poliki, tenbidean barrena, barrikadak izan behitu izpide lehenago, orain Suso de Toro, eta antza denez ere ikusita bere obra ezagutzen ez dana. Zinemara ere, eramana, eta, zurazki zure guztoko idazlea. Bai, garbi dago, Mira, bukatu aldera kantu bat, beste kantu bat ekarri digutu, lotua ere, eta biografia hartu dugun idazleari. Bai, horregatik, ekarri dute, berra da, gero eta gustora goirakutzen ari nintzelako Galiziako literatura, gero eta urbilago nagoelako, ez dakit prestigio ere berra da gehiago urbilduko ninduen. Ez baina badut harremana haiekin eta literaturarekin, eta Javier Muguruzak kantu bat galengo duenez ez da, horixe eman ez da. Casa de Pedra, oixe. Padronek euskal poetak Oixe era, egin ere, onbidatu da, eta iaia harriki da okat, urretxu arranakin partean. Patxi, guztu ongiz, izan zaitugu, komatu artean zaioan, eta zigio, eskerrik asko. Placer bat izan da.